Here I stand, helpless and left for dead. Close your eyes, so many days go by. Easy to find what's wrong, harder to find what's right. I believe in you, I can show you that I can see right through all your empty lies. I won't stay long in this world so wrong. Say goodbye as we dance with the devil tonight. Don't you dare look at him in the eye as we dance with the devil tonight. Trembling, crawling across my skin, feeling your cold dead eyes, stealing the life of mine. I believe in you, I can show you that I can see right through all your empty lies. I won't last long in this world so wrong. Say goodbye as we dance with the devil tonight. Don't you dare look at him in the eye as we dance with the devil tonight. Hold on, say goodbye as we dance with the devil tonight. Don't you dare look at him in the eye as we dance with the devil tonight. Hold Bueno, gaztek, entrenamentu bukauta, gaur trakzio entrenamentuetako zaigu, espalda, gero baita peso muerto egin dugu. Vale, ariketa principal bezala. Orduan, oain eguneko lehenengo otordu egingo dugu. Normalen ayunasen entrenatzet, eta azkenen bastante goiz entrenatzet, 6:30, 7 haste naiz. Eta orduan, goizen goiz jaten hastea zai bate sartzen, oza, janari sartzen goizen goiz, eta orduan, kafea, ipalante. Eta orduan, hau izango ditzeke lehenengo otordua, egutxen goizat. Vale. Hau da lehenengo otordua. Bastante pinta ona da, gara. Ogie, gazta, arrautzak eta ero naranja. Normalen baita urdeazpiko sartzet, baina gaur etxen etzion. Eta orduan ingoetena da, bazkaltzeakon proteina gehiago sartu. Hau da, gaur dobet ternera, ez da izematu garen zaiten. Orduan gehiago sartuko diot, eta jazta. Bueno, eta izenburun ikusi zuen bezala, konpetitzen hasteko asmoa dauke, eta powerliftingen hasi behar naiz konpetitzen. Bueno, guain arte bakarrik entrenatzen nahi naiz powerlifting, ja lau hasten hijo. Nik ez dakit
noiz dan kompetizioa, eta ez dakit noiz kompetizioa arte, baina, bueno, intentzioa hoi da. Vale. Orduan, zeratik hasi behar naiz kompetitzen. Azkenen, ni gimnasioan entrenatzen 4 urte nigo, eta nahi asko gustatzen zait entrenamentu hau. Nahi gimnasioko entrenamentu pesak altxatzea, traimientu fuerza hau asko gustatzen zait. Baina, sentitzen nun, objektibo klaroa behar nula entrenamentuan, eta nik uste hori azkenen powerliftingek emateola, no? Azkenen powerliftinga da, hiru ariketa principal dare, eta hori press banka, sentadilla eta peso muerto, azkenen irabazten du, hiru ariketa horietan, gehiena altxatze hona. Eta orduan nahi, horrek ez da hit, objektibo klaro hori eukitzek, motiva hori jait. Eta orduan, probatzea pentsa ez, egizan, espinita hori neuken, probatzeko, powerliftinga hasteko eta azken fina hasi naiz. Eta bueno, hemen dio ikusiko duzu baita entrenamentu nola izango dien. De hecho, gaur ikusi zuen entrenamentu powerliftingekoa izan da. Ikusi zuen bezala gaur peso muerto landu du, eta ero baita bizkarra. Azkenen, baita powerliftingeko entrenamentu ez die oso guain arte haitu nahi zen nakin konparauta, ez da oso diferentea. Egi esan, azkenen nik gaur dituten ariketak, powerliftingen hasia baino lehen, gehienak egiten ditun. Baina guaina azkenen da, objektibo klaro batekin digozte ariketa guztik. Azkenen, o peso muerto mejoratzeko, o sentadilla mejoratzeko, edo press banka mejoratzeko. Vale? Ordu noixe, kanalean baita ikusiko zuen nola izango dien entrenamentuk, nola jongo naizen progresatzen, azken hori dena hemen ikusiko zuen. Vale? Hortaz, gaurko bideoa hemen utzikoet, esperoet asko gustatu izana, eta bueno, gozari bukau bat. Orduan, bideoa hemen utzikoet, eskerrik asko hemen egotea dio, gustatu bali mazaizue eman like, komentau, eta bueno, hurrengo batearte. Venga.